Guerdion, eta ongi etorriak euren ikasturte hasiera ekitaldi honetara. Hasteko ikusiko dugu bideo bat. Eraiki, entzun, imaginatu, ondo pasa, barre egin, gozatu, komunikatu, konektatu, ikertu. Dakiguna erakutsiko dizugu. UEU gurea euskalduna. Eguerdion, eta ongi etorriak 2013-14 ikasturte hasiera ekitaldi honetara. Urtero legez, ekitaldi honen bidez ikasturte akademiko berriari ongi etorria egingo diogu. Aurten lagunduko didate mailan bi lagunek. Hasiera batean lau izatekoa ginen, Javier Alonso Eusko Jaurlaritzako Unibertsitate zuzendariak ezin izan du etorri azken orduko agenda arazo batengatik, baina hementxe gaudenok gara batetik nire ezkerrean Zigor Etxeburua Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, eta nire ezkerrean Ana de Castro Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria. Eta lehen lerroan jesarrita Iratxe Esnaola daukagu, eta Mari Jose Telleria etortzekoa da laster. Eibarko alkate ordea. Eskerrik asko mailan zaudetenoi, eta eskerrik asko etortzeagaitik. Egia esan gure agendak erabat komplikatua dira koordinatzea, baina ateratzea tarte bat ona etortzeko gaur ona eta denok hainbeste jende biltzea egia esan pozgarria da eta eskertzekoa. Urte zailak izan dira azken biak eurentzat. Dakizuenez, duela 2 urte hezkuntza sailak egun batetik bestera kendu egin zigun partida izenduna, eta horren ondorioz euren etorkizuna kolokan geratu zen. Batetik gure biziraupenerako diru iturri ezinbesteko bat desagertu zitzaigun, eta bestetik orduko hezkuntza sailak kendu egin zigun ordura arteko geneukan errekonozimendua edo aitortza gure jarduerengatik, gure proiektuengatik. Une batez, UEU kinka larrian egon zen. Hala ere eta zorionez, gaurko ekitaldi honetan esan dezakegu UEUk aurrera egin duela eta gainditzen ari dela azken aldiko une latzoiek. Eta ikusi berri dugun bideoak esaten duen bezala, ikasten, ikertzen, eraikitzen, konektatzen, barre zein negar egiten jarraitu dugu garairik zailenetan ere. Eta zergaitik jarraitu? Zergaitik aurrera egin eta ez guztia bertan bera utzi. UEU oraindik beharrezkoa dela sinisten dugulako. Izan ere, euskararen erabilera unibertsitate mailan normalizatu gabe dago. Sortu ginenetik urte asko igaro diren arren, hau da 4 hamarkada, oraindik asko dago egiteko, eta UEUk beharrezkoa izaten jarraitzen du. Euskara eta unibertsitatea oraindik ez daude lotuta. Egia da esparru biak ez daudela duela 40 urte bezain urrunduta, baina hala ere oraindik eta berriro diot gauza asko egiteko dago. Alde horretatik, UEUn gabiltzanok, sinisten dugu UEUk euskara eta unibertsitatea uztartzeko lanetan jarraitu behar duela. Hau da, goi mailako adituak formatzen, unibertsitate mailako liburuak eta aldizkariak argitaratzen, adituak barreiatuta daudenak unibertsitate, ikerketa zentru eta bestelako erakundeetan harremanetan jartzen eta bilgune izaten, ikerlari gazteen bozgorailu izaten, auzolanean eraikitako proiektu berriak sustatzen, dibulgatzen, euskara zientifikoa finkatzen laguntzen, eta bar. Eta aipatutakoa egin izan dugu eta egiten jarraitu nahi dugu. Eta hori egin dezakegu azken aldian
Ibilbide osoan, baina bereziki azken aldian, pertsona eta erakunde askoren laguntza eta babesa jaso dugulako. Eskerrak garai gogorretan alboan izan zaituztegun elkarte eta adiskidei, eskerrak batez ere gure bazkidei, eta eskerrak bereziki UEUko lantaldeari. Horrelako urte zailetatik gatozelako, bereziki pozgarria da niretzat, gaurkoa moduko egunak ospatu ahal izatea hain konpainia ederrean. Hau da, zuekin guztiekin eta mailan ditudanekin. Mailan ditudan erakundetako ordezkariak UEUren bidelagunak dira. Gipuzkoako Foru Aldundiak esate baterako laguntza handia eman digu urruneko irakaskuntzan eta gradu ondokoen esparruan edo eskaintzan. Bizkaiko Foru Aldundiak urte askotan, hainbat proiektutan lagundu izan digu dako ikastaroetan, ingumadatu basean eta beste ekimen askotan ere bai. Eibarko udalak ere azpiegitura eta babes osoa ematen digu gure proiektua aurrera ateratzeko. Eta Eusko Jaurlaritzak ere, egungo Eusko Jaurlaritzak erakutsi du UEUri laguntzeko borondatea. Guretzat mai honetara gonbidatu ditugunak, UEUren ibilbidearen aitortza bat dira. Aurrera begira dugun proiektuaren errekonozimendua irudikatzen du. Gure izaera eta helburuen erreferendua da, eta eskerrak eman nahi dizkiet bihotzez. Eta etorri direnez, eta jesarrita daudenez eta ezin dutenez alde egin, aprobetxatuko dut eskatzeko hitz egin dezaten eta pixka bat zuei ere ongi etorria eman diezazueten. Zigorraziko da, Gipuzkoako Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, eta besterik ez. Bueno, eguerdean guztioi, eta eskerrik asko, gurekin, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin gogoratzearren gaurko Udako Euskal Unibertsitatearen ikasturte hasierako ekitaldi honetan. Benetan, pozgarria egin zaigu gonbidapena. Unibertsitate ikasketen jatorria oso erroturik dago Gipuzkoan, eta datu zaharkitu batzuk edo data zahar batzuk gogoraraztea benetan merezi du. 1542an sortu zen Oñatiko Unibertsitatea, edo Bergarako errege seminarioak 1776an egindako ahalegina ere merezi du oroitzea. Eraberian, Gipuzkoak bakarrik ez, baita gainerako diputazioekin ere, Euskal Herriko Unibertsitatea sortzeko lehen ahaleginak Nafarroako diputazioak sustatuta, Universidad Basko Navarra ura sortzeko ahaleginak ere gogoraraztea merezi du. Gipuzkoako diputazioak beti izan du jarrera aktiboa betidanik euskarazko irakaskuntzaren alde. Gogoratu behar da, 1857an ezarri zuten Espainiako irakaskuntza publikoaren legea, edo Moiano legea, zentralizatzailea eta uniformizatzailea, haren kontra, hari aurre egiteko nola eskatu zuen Gipuzkoako diputazioak, gainerako diputazioen laguntza, eta nola batzartu ziren Gasteizen lege hori ez aplikatzeko eskatzeko estatuari. Berriz ere ahalegindu ziren, 1885an diputazioak deitu zituen, gainerako diputazioak deitu zituen, euskarazko irakaskuntzaren aurkako debekuak kentzeko eskatzeko ahalegin batian. Aipagarria da ere nola eusko ikaskuntzak aldundien babesarekin 1918an Oñatin egin zuen biltzarrean, Luis Elizalde Bergararrak euskal hezkuntzaz aurkeztu zuen ponentzian, el problema de la enseñanza en el País Vasco, alegatu sutsu bat egin zuen, ez bakarrik lehen hezkuntzako eskolak euskaraz izan zitezen, baizik eta Euskal Unibertsitate bat sortzeko beharraz. Euskal Herriaren behar moralei erantzun egokia emango ziena, besteak beste hizkuntzaren esparruan. 20. mendean Gipuzkoar askoren lana, besteak beste
Ignacio Maria Barriola Donostiar sendailearena ere, erabakigarriak izan ziren, unibertsitate ikasketa ofizialetan euskarak bere leku duin bat izan zezan. Beraz, aurrekariek diote euskaldunok geure bidea egin behar izan dugula geurean euskaraz bizitzeko. Ez dizkigute lanak erraztu. Gaur egun ere badugu euskarazko irakaskuntzaren gainean mehatxua. Espainiako Wert ministroaren izena daraman legea hain zuzen ere. Gipuzkoa lurralde euskalduna da eta euskaraz bizi nahi du. Gipuzkoako Foru Aldundiaren nahia eta asmoa da herrialdearen errealitate soziolinguistiko horrekin bat etortzea bere jarduera. Eta bide horretan euskaraz bizitzeko eskubidearen alde egingo du lan Aldundiak. Bere jardueran euskarari lehentasuna emanaz eta euskaraz bizi ahal izatea legez bermatzeko urratsak indartuz. Langintza horretan funtsezkoa da euskararen normalizazioan edo horren mesedetan lan egiten duten eragileekin lankidetzan aritzea, proiektu jakinen gainean euskararen erabilera areagotzeko. Ta nola ez, Udako Euskal Unibertsitatea horietako bat da, eta horregatik elkar hartuta lankidetza esparru bat finkatu dugu, hain zuzen ere, aipatu duzun moduan, Karmele, urruneko euskarazko irakaskuntza garatuko duen ikasgela virtualaren egitasmoa. Proiektu horrek bi helmuga nagusi ditu, eta ja bukatzen dut. Batetik, goi mailako etengabeko prestakuntzaren esparruan formazioa behar duten profesional euskaldunen beharrak asetzea. Eta bestetik, euskarazko ikasketa unibertsitarioak egituratzea, eta ikasleria zein irakasleria euskalduna sarean biltzea, sarearen gaur egungo adiera ulertuta, Euskal Unibertsitatea sortzeko bidean. Ikasgela virtualari esker, graduondo ikasketa ofizialak eskaintzen hasi da Udako Euskal Unibertsitatea, eta munduko euskaldun guztiok dugu izena emateko aukera. Izan ere, baldintza bakarra interneteko konexioa da. Udako Euskal Unibertsitateari lagunduko dio bere eskaintza zabaltzen Euskal Herriko 8 lurraldeetan, 7 fisikoak eta virtuala. Gipuzkoako Foru Aldundiaren diru laguntzari eta babes instituzionalari esker, Euskal Unibertsitatea eraikitzeko oinarri sendoak jarri ditugulakoan gaude. Ez da berehalakoan lortuko, baina bide horretan urrats garrantzitsua dela uste dugu. Eta bueno, besterik ez eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Zigor. Orain Ana de Castrori emango diogu hitza, bera da Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria. Eskerrik asko, Karmele. Eta eskerrik asko eta egunon guztioi eta batez be Bizkaiko Foru Aldundiari ekitaldi honetara gonbidatzearren. Bizkaiko Foru Aldundiak duela 14 urte euskara sustatzeko zuzendaritza nagusia sortu zenean argi zeukan euskararen aldeko jardunbidean aurrera egitekotan funtsezkoa zitzaiola bidera lagun jakin batzuekin elkarlanean aritzea. Eta argi zeukan halaber, ezinbesteko bidelagun horietako bat Udako Euskal Unibertsitatea zala. Urte mordoa igaro da ordutik ona, baina ez alperrik. 11 egitasmo eta ekintza burutu dira bi erakundeon arteko lankidetzari esker. Hor dira esate baterako, Udako Euskal Unibertsitatearekin ikastaroetara joateko Bizkaiko Foru Aldundiaren bultzadotxoa izan duten ikasle bizkaitarrak. Hor dauzkagu, unibertsitate mailako liburugintzan erreferentziakoak diren hainbat ale edo Udako Euskal Unibertsitateak azken urteotan garatu dituen proiektu teknologikoak, Ustaro aldizkaria eta abar. Baina ez naz luzatuko emaitzon zerrendatzearekin, aski ezagunak zaizkizue eta. Espero dut, aspaldiko egitasmo hauek aurrerantzear ere jarraitzea.
Espero dut unibertsitate mailako euskarazko proiektu berritzaileak ezagutzea Udako Euskal Unibertsitatearen eskutik. Eta nola ez, espero dut Bizkaiko Foru Aldundiak nahiko baliabidea izatea euskararen erronka berriei eta euskararentzako esparru berriei behar bezala erantzuna ahal izateko. Besteaz beste, Udako Euskal Unibertsitatearekin lankidetza ere. Gaur, lehenengoz nauzue zuen artean Bizkaiko Foru Aldundiaren euskara zuzendari lez. Hasi berria naiz ere egin honetan, jabeturik nago hezkuntza arloko eragileekiko lankidetzan baditugula edo baditugula zailtasunak, baina hala eta guztiz ere, adierazi nahi dizuek gertu nauzuela orain arteko elkarlan horri heldu eta zuekin batera aurrera egiteko. Nire aurretikoen testigua hartuz, benetan uste bai dut Udako Euskal Unibertsitatea eragile eta bidelagun estrategikoa dugula gure hizkuntza bizi berritzeko aurrera bidean. Eta besterik ez, eskerrik asko berriro Bizkaiko Foru Aldundiari gonbite honetara deitzearren. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ana. Eta heldu da momentua sarrera hitzaldiari tokia egiten hasteko. Hitzaldia Iratxez Naolak emango du, Deustuko Unibertsitateko irakasleak eta ikertzaileak hezkuntza urruneko irakaskuntzari buruz. Berebiziko interesa duen gaia da, unibertsitate eta oro har goi mailako hezkuntzaren esparruan egunero dagoen gai bat dalako. Begibistakoa da, apurka-apurka, baina bizkor-bizkor, hezkuntza ereduak aldatzen ari direla. Urruneko irakaskuntzak indarra hartzen duela, eta epe labur ertainean orain arte ezagutu dugun eredu presentzialak guztiz presentziala izateari utziko diola, eta urruneko irakaskuntzarekin uztartuko dela. UEU oso kontziente da goi mailako hezkuntzak izan duen bilakaeraz eta egungo egoerara egokitzen ari gara. Horren adibidea da, aipatu izan den Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, 2013-14 ikasturterako, ontxe hasiko den ikasturterako, egin dugun apustua onlineko eskaintza akademiko sendoa plazaratzen. Eta zergaitik egin dugu apustua egin dugu gaur egunean bizi nahi duen erakundea garelako. UEU ibilbide luzea duen erakundea bada eta bizi iraun badu, hori izan da garaian garaiko egoeretara egokitzeko gaitasuna izan duelako. Ikuskera horrek eraman gaitu gaur egungo hezkuntza eredu eta baliabidetara egokitzera eta beraz urruneko hezkuntzaren alde egitera. Gure ezaugarria dira labur-laburre, pertsonengan oinarritutako e-learning eredua, ikaslea dira gure ikaskuntza irakaskuntza prozesuaren ardatza eta baliabide teknologikoak pertsonen zerbitzurako garatzen dira. Software librean oinarritutako eredua aukeratu dugu eta Moodle plataformarekin ari gara lanean eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzari esker jauzi teknologikoa eman ahal izan genuen eguneraketa, plataformaren eguneraketa teknologikoa, eta egun gure metodologia berrikusten ari gara bi adituren laguntzaz. Abel Camacho eta Pedro Lonbide UEU-kidekin hementxe daudenak gurekin. Egia esan, hezkuntza molde honetan ez gara ikasturte honetan abiatu. Esperientzia bat badugu, 10 urtekoa. Hasi ginen, abiapuntua izan zen Moodle plataforma euskaratzen hasi ginen lehenengoetarikoak ere izan ginen hor, ibili ginen. Bizkarrean dugun esperientzia horrek ikasturte honetan pausu bat harago joateko segurtasuna eman digu, eta alde horretatik urruneko 2013-14 ikasturterako urruneko eskaintza bat plazaratu dugu etengabeko prestakuntzaren esparruan. Hau da, batetik profesional euskaldunei begirako formazioa da, ikastaro laburreak baditu, baina baita ere epe luzeagoko formatuak eta epe gradu ondokoen bitartez ematen dira EHUren tituluak ere EHUren titulua direnak. Bestetik, gure asmoa da ikasturte honetan Euskal Unibertsitatearen hasia erein eta landarea hasten ikustea. Euskal Unibertsitatearen bidean urrats gehiago emateko unea dela
iritsi dela sentitzen dugu. Eta horretan ari gara. Une honetan, Euskal Unibertsitatea sortzeko helburu historikoa, 2013 urteak berezkoa dituen ezaugarrien arabera irudikatzen dugu. Hau da, Euskal Unibertsitatea urruneko irakaskuntzarekin uztartuta ikusten dugu. Eta bide horretan, datozen urteotan jauzi kualitatiboa emateko asmoa daukagu. Gradu ondokoak antolatzen bagabiltza eta sustatzen, eta asmoa da graduetan ere sartzea. Noski, nola lankidetzan, unibertsitateekin lankidetzan arituz. Une honetan, geure buruan Euskal Campus bat irudikatzen ari gara, urruneko irakaskuntzaren presentzia handiarekin. Unibertsitate ezberdinen laguntzarekin, unibertsitate ezberdinetako irakasleekin, espazio fisikoaren mugak gaindituz, ahalik eta eskaintzarik hoberena bilatu nahiean Euskal Gizartearen zerbitzura. Campus ireki bat nahi dugu, kalitatezkoa, euskalduna. Honengatik guztiagaitik Iratxe Esnaola gonbidatu dugu ikasturte honetako sarrera hitzaldia ematera. Bere gaia, bere izenburua da, bere hitzaldiaren izenburua da, ikasteko ingurune virtualak erronka teknologikotik erronka pedagogikora. Iratxe Esnaola zarauztarra da. Informatikan ezagutzen ez duzuen entzat, ingenieritza informatikoa ikasi zuen Deustuko Unibertsitatean, eta ikasketa bukatu eta nahiko berehala Deustuko Unibertsitatean Donostiako kampusean irakasle lanean hasi zen. Orduan hasi zituen bere ikerketak informatika alorrean, eta hortik gutxira garako kolaboratzaile bihurtu zen, eta laster 8 urte beteko ditu bertan. Ez da gara, bera kolaboratzen duen euskarri edo komunikabide bakarra, beste batzuetan ere bai, baina hortze eman du ibilbide luzea eta egonkorra. Bidean.eus domeinuko proiektuaren koordinatzailea bilakatu da, eta hortik ezagutzen dugu askok, ezta? Bere doktorego tesia hezkuntza arloan garatzen ari da, eta zehazki bere ikerketa da ingurune virtualen erabilera pedagogikoa ikasleen autonomian. Beraz, gaur hemen emango duen hitzaldia bere ikerketarekin lotuta dago, bere doktorego tesiarekin lotuta. Eta beste barik, emango diogu berari hitza, ikasteko, izenburua berriro bergogoraziko dut, ikasteko ingurune virtualak erronka teknologikotik eredu erronka pedagogikora. Eskerrik asko. Bueno, egunon, Karmel ez dakin non zauden, eskerrik asko aurkezten horregatik. Ez diate askotan aurkeztu. Esan duen bezala, ikasteko ingurune virtualez hitz egingo dut, eta nire ustez behintzat erronka teknologikotik nola pasa beharko ginateken erronka pedagogikora. Iruditzen zait, erronka teknologikoa gaur-gaurkoz gainditua dagoela, behar bada irakasle konkretu batzuekin ez, baina unibertsitate guztiek daukate ikasteko ingurune virtual bat, beraz teknologikoki ezarria dago, eta fase hori gainditua dago, kontua da ikasteko inguruneak direla, ikasteko balio dutela eta ingurune bat osatzeko balio dutela, eta beraz arlo pedagogikoari ere bere garrantzia eman behar zaila. Nire ustez ematen ez zaiona. Alegia, sartzen da teknologikoki, prestatzen gaituzte irakasleak teknologikoki horrekin ibiltzeko, baina ez inongo momentuan teknologia hori gure saio presentzial edo urrunekoetan pedagogikoki integratzeko. Bai, beraz, hitzaldi guztian zehar, ez naiz errepikatuko, baina ideia berdina egongo da bueltaka, baina erabiliko ditut ideia ezberdinak nire iritzi hau indartzeko, nolabait. Bai? Hitz egingo dut, nolabait, pixkat egituratzeko kontatuko dudana 3 zatitan banatu dut. Bai, hasieran pixkat definitu nahiko nuke zer den, edo nik nola ikusten ditudan, eta ze elementu sartzen diren ikasteko ingurune virtualen barruan, eta zein eragin izan duten, edo izan duten jada, hizkuntzan irauli duten hezkuntza edo ez, eta irauli badute zein neurritan eta zerrekin irauli duten, ez? Bigarrengoz, arlo teknologikotik pedagogikora pasata, alegia, ze pedagogia mota aplikatu behar zaio edo Moodleetan gainera, Moodleen oinarrituko naiz, Moodle da webuk erabiltzen duena, eta Moodle da Euskal Herriko ia unibertsitate gehienetan erabiltzen dena, baina Moodleek pedagogia konkretu bat aplikatzeko diseinua du, baina aplikatzen ote zaion edo ez izan daiteke egin behar dugun galdera, bai? Diseinatu direlako horretarako, baina behar bada erabiltzen ditugulako teknikoki besterik gabe, pedagogiari garrantziarik eman gabe.
Beraz, bigarren zati honetan gustatuko litzateke inkluso Moodlek berak definitzen duen ikasteko modu hori zertan oinarritzen den erakustea. Bai? Gero ikus dezagun hori dela benetan aplikatu beharko genukena eta ziur aski egiten ez duguna. Eta bukatzeko, noski, ikasteko ingurune virtualak Euskal Herriko Unibertsitate guztietan daude, guztiek ez daukate urruneko eskaintza, alegia. Ikasteko ingurune virtualak modalitate presentzialean, modalitate misto edo kombinatuan edo blended learningean eta e-learningean ere erabiltzen dira. Alegia ez dira bakarrik urruneko ikaskuntzarako, orduan bakoitzak noski, bakoitzaren araberako integrazio bat eman barko litzateke, baina guztiek daukate arlo pedagogikoa ezartzeko beharra. Bai, aipatuko ditut hiruak, bukatuko dut e-learningarekin, baina gustatuko litzateke hiruetako elementuak ikustea. Hasiko naizenaz, zer diren? Bai, gustatuko litzateke nahi nuen jarri definizio bat nolabait arlo pedagogikora jauzi egiteko bidea irekiko lidakena, bai? Orduan, hau izan daiteke bat, nire definizioa da besterik gabe, ikasteko plataformak dira, ikasteko irakasgaietako eduki, aktibitate, ebaluazio eta gainerako baliabilitara internet bidezko sarrera dutenak, parte hartzaile guztien arteko komunikazio, elkarrekintza eta elkarlana ahalbidetzen dituztelarik. Hortik 4 elementu atera daitezke, batetik plataformak direla, alegia. Webgune bat dago, plataforma oso bat dago, ikasteko ingurune horri begira. Bestetik, edukiak, aktivitateak, ebaluazioak, mota guztetako materialak daude, alegia, eduki bat dago. Bai? Baina edukia ez da diapositibak edo transparentziak, edukia izan daiteke mota askotakoa. Internet bidez sartzen da plataforma horretara, beraz, espazio eta distantzia kontuak lausotzen dira erabat, eta gero parte hartzaile ezberdinak daude. Tartean sartzen dira ikasleak, baina tartean sartzen dira irakasleak ere. Inguruneak direlako deitzen zaie guztiei parte hartzaileak, ez da irakaslea eta ikaslea. Bai? Parte hartzaileak dira, Moodlen barruan ere parte hartzaile menuaren barruan kokatzen dira guztiak eta irakaslea ere bai. Orduan, edukiak ditugu, plataforma bera dugu, eta irakaslea eta ikaslea ditugu parte hartzaile bezala. Definizio honetatik ateratzen dira, nire ustez, hezkuntzan iraultza bat suposatzeko gertatu diren 4 elementuak, eta dira 4 interakzioak aldatu egin direla. Bai? Daude 4 interakzio ezberdin, 4 elementu horien artean, eta elementu horiek edo interakzioiek aldatu direlako hezkuntzan iraultza bat eman da nire ustez. Bai? Lehenengo interakzioa, eta niretzat garrantzitsuena da ikaslea eta edukiaren arteko interakzioa aldatu dela. Alegia, bai eduki teorikoarekiko, bai ariketekiko, bai ebaluazioarekiko, bai eduki edo baliabide akademiko guztiekiko daukadan harremana ikaslearen ikuspuntutik erabat aldatu da. Bai? Eta hau da garrantzitsuena, ikaslea eta edukiaren arteko harremanean ematen delako ikaskuntza, alegia. Ikaskuntza ematen da ikasleak edukiarekin duen harremanaren arabera. Bai? Irakurtzeko eta dena buruan sartzeko baldin bada, ikaskuntza izango da moto batekoa. Bestera batera planteatzen baldin badut, ikaskuntza hori bestera batera izango da. Orduan, interakzio hau da guztietatik garrantzitsuena. Eta hau erabat aldatu da, eta beraz ikasleen ikasteko modua, eta inkluso irakasleen irakasteko modua ere aldatu beharko luke, baina behar bada, ez da hainbeste aldatu. Bigarrena eta hirugarrena parte hartzaileekin dira. Bai, interakzio horiek dira pertsonen edo parte hartzaileen artean, bigarrena da irakaslea eta ikaslearen artean, 2 norabidetakoa izan daiteke, irakasleak ikaslearekin komunikatu daiteke ez azalpenak emateko bakarrik, baizik eta bere ikaskuntzaren prozesu guztia gidatzeko. Alegia, irakasleak ez du soilik dakiena transmititu behar, ez du gainera transmititu behar, baizik eta ikasleak hori ikasi dezan ingurune bat sortu behar du, eta beraz komunikazio hori ere aldatu egiten da. Ez da irakaslea protagonista klasean jartzen dena 2 orduz bere energia guztia botatzen, dakidan guzti hori esplikatuko dizut, eta ni naiz saioko protagonista, justu kontrakoa da. Bai? Orduan, komunikazio horiek ere aldatzen dute, edo transmititzeko modu horren aldaketak ekartzen du interakzio honen aldaketa. Bai, orduan, irakaslea eta ikaslea ez dira lehen bezala komunikatzen dira maila asko altuagoan esponentzialki hasi delako hori, eta beraz interakzio horiek ere eragiten dute hezkuntza emateko moduan. Berdina gertatzen da ikaslea eta ikaslearen artean. Saio presentzialetan ikaslearekin egon daiteke, gaur egun ikasteko ingurune virtualetan ez dugu behar ondoan egotea lankidetzarako. Bai? Beraz, lankidetzarako eta elkarlanerako aukerak ireki egin dira baita. Eta azkena, batzuk ez dute kontutan hartzen, niretzat oso garrantzitsua da, batzutan 3 interakzio hitz egiten da, beste batzuk 4 aipatzen dute, niretzat oso importantea da, ikaslea eta interfazearen arteko interakzioa. Bai, interfazea izango litzateke plataforma bera. Orduan, ikasleak nola interaktuatzen duen horrekin. Ez da diseinu kontu bat polita den edo ez den
edo erraz bilatzen ditudan gauzak. Baizik eta erreferentzia egiten dio kompetentzia teknologikoari, baina ez kompetentzia teknologikoa teknikoa. Alegia, plataforma erabiltzeko gai naiz edo ez. Baizik eta da, ikasteko ingurune batean murgiltzeko gai naizen edo ez. Plataforma bat da, baina ikasteko da. Eta hor, justu lotzen dira, bai pedagogia eta baita teknologia ere. Deigarria dena da, plataformarekin berez irakaslea ere egoten dela. Baina inongo momentuan, ez dago autorerik irakaslea eta interfazaren arteko interakzioa aipatzen duenik. Izan daiteke bi arrazoigatik. Batetik, suposatzen delako irakasleak badakiela nora erabili behar duen, ez dela kasua, baina bueno, suposatuko dugu jakin badakiela, baina bestetik, berez, ikasteko ingurune virtualak izenak dioen bezala ikasteko direlako, eta ikasten duena ikaslea da, eta beraz, ikasleak interfazarekin duen interakzioa da, benetan interesatzen dena, eta ez irakasleak duena. Irakasleak ezagutza batuk izan marko ditu ingurune hori sortzeko, baina ingurune horretan ikaslea da protagonista, horregatik hori da aldatu den laugarren interakzioa. Lau interakzio horiekin, nire ustez, definitu daiteke, naiz eta beharra da ez den azalpeniko ohikoena hezkuntzaren iraultza azaltzeko, baina hortik ateratzen dira aldaketa nagusi batzuk. Aldaketa nagusi horiek oro esateko eta ulertzeko hemendik aurrera kontatuko dudan guztia, niretzat izan daitezke lau hauek. Batetik eta oso garrantzitsua eta nire ustez gutxien ematen dena, baina eman beharko litzatekena bai ala bai, da irakaslearen rola. Alega, irakaslea beti izan da protagonista hori jarri dena saia horren aurrean, hitz egin duena dakien horretaz, eta ikasleak albadu ulertu du eta bestela galdetuko dio, baina justu irakaslearen rol hori da aldatu behar dena, ez du transmisore izan behar, baizik eta izan behar du gidari bat. Alegia, protagonista ikaslea da, ikasle bakoitza nik ezagutu beharko dut, ez pertsonalki, baina ezagutu nola ikasten duen, ze bakoitzak ikasten dira batetara gidatu beharko dut bere bide horretan, esan beharko diot ondo doan edo ez doan, zertan zentratu behar den, zertan aurreratu dezaken, zer irakurri dezaken hortan sakontzeko, eta bar. Alegia, irakaslea ez da lehengo irakaslea baizik eta izan beharko luke gidari edo tutore bat. Gauzak jakiteaz aparte. Niretzat hori da, dagoen gauzarik zaiena, eta oraindik dagoen etapa bat da. Ezinbestekoa, benetan erronka pedagogikoari erantzun nahi baldin bazaio. Alegia, ikasleak ikasiko du pedagogikoki ingurune hauetan benetan ikasi behar den moduan, irakasleak hori bermatzen baldin badu. Irakasleak ematen dionaren arabera ikasiko du ikasleak, hori beti. Beraz, irakaslea azkenean ez da protagonista ikaskuntza prozesuan, baina ezinbestekoa da bere lan hori eta bere gidaritza lan hori ondo egitea, ikaslea benetan horrela ikastea nahi baldin badugu. Bestetik komunikazioa aldatu da. Komunikazioa zentzu guztietan ikusten dugu, gizarteko gure bizimodu, eguneroko bizimoduan ikusten dugu komunikazioa aldatu dela. Zer esanik ez, irakasle eta ikasleen artean. Inkluso ematen du irakaslea beti dagoela ordenagailuaren atzean eta gaueko 10etan ere erantzun behar duela, ez? Orduan, komunikazio hori hasi da inbeste, ikasteko ingurune virtualek ere ematen duela ikasteko ingurunak ez daukala ordutegirik. Bere aldeon eta txarrekin, ze berez ikasteko ingurune bat horretarako da, dena dago hor, baina komunikazio hori ere neurtu beharko litzateke aldatu egin delako bai kantitatean eta bai kalitatean ere. Lankidetza, berez ikaskuntza definizioz jarduera sozial bat da. Ikasten dugu sozialki, konturatu gabe egiten baldin badugu ere. Orduan, oso garrantzitsua da ikasteko ingurune virtual hauek lankidetzarako bide asko irekitzen dituzten. Alegia, lehen saio presentzialetan bagenuen aukera taldeka lan egiteko edo inkluso hortik kanpora, baina hemen distantziak eta denak apurtuta lankidetzarako atea handiak irekitzen dira eta beraz hezkuntza iraultzeko beste modu bat da. Eta azkenik kompetentzia jartzen dut ez kompetentzia guztiak, baizik eta lehen kompetentzia guztietan, kompetentzia marko bat hartzen genuen eta sail bat zen kompetentzia teknologikoa. Gaur egun, kompetentzia teknologikoa hartu eta desglosatu egiten da. Kompetentzia teknologikoa gaur egun ez da ordenagailua erabiltzen jakitea, ulertzea zer den webgune bat edo plataforma bat nola erabiltzen den, baizik eta kompetentzia teknologikoak desglose bat dauka eta arlo pedagogikoa ere sartzen da. Alegia, ezinbestekoa da, bai irakasle eta bai ikasle kompetentzia espezifiko batzuk garatzea, jakiteko teknologiak nola txertatu behar dituzten beraien jarduera akademikoetan. Alegia, integrazio pedagogikoa zari naiz denbora guztian. Aldaketa horiek guztiek alegia ekarri dute kompetentzia berrien beharra eta kompetentzia berri horiek noski garatzeke daude. Aldaketa nagusi horiek hemen dituzue eta aipatu nahi nuke dituzue IKT kompetentziak. Zentratuko naizelako lehenengo bi horietan. Alegia, aldaketa guzti hauek ekarri dute guk behar formatibo berriak izatea. IKT kompetentzia gaur egun, IKT
Osea, kompetentzia guztien barruan IKT kompetentziak daude, eta IKT kompetentzien barruan arlo guzti hau sartzen da gaur egun. Bai? Hortik garrantzitsuena niretzako arlo teknikoa eta arlo pedagogikoa dira. Arlo teknikoa beti ezagutu dugun kompetentzia hori, gai izatea teknologia baten aurrean funtzionatzeko. Arlo pedagogikoa gai izatea teknologia hori maila pedagogikoan aplikatzeko. Gero daude adibidez arlo soziala, ez ditut besteak batuko, baina arlo soziala izango zen argitaratzen ditugun transparentzia eduki edo denak delakoen lizentziak, jabetza intelektuala egileen babes eskubideak eta horiek guztiak nola erabili behar den. Denak dira IKT mailakoak, baina azkenean arlo teknikoa eta arlo pedagogikoa dira benetan bermatzen dutenak integrazio pedagogikoa ikasteko ingurune virtualetan. Bai? Adibideak jartzearren, Moodle da guk gehien ezagutzen duguna hemen ingurunean, Blackboard, biak jarri ditut nahi eta bat software librea delako eta beste delako software librea ez den, baina gehien erabiltzen den sistema batez ere Ameriketako estatu batuetan. Bai? Blackboard sortu zen 1997an, Moodle 2002an, baina software libreko beste aplikazio guztiekin gertatu ez den bezala, eta uste dut ez dela besterik egon horrelakorik egingo duenik, Moodle potentzia bat bilakatzen ari da. Osa, Moodle software librea da, baina inork ez du zalantzan jarri software librea izanagatik bere ez kalitatea, ez zabalpena. Bai, orduan, urte gutxiren buruan, inkluso Ameriketako estatu batuetan, Moodleen zabalpena esponentzialki hasi da. Bai? Hemen Moodle erabiltzen da, gero esango ditut Euskal Herriko Unibertsitatean zein erabiltzen dira, baina Moodle erabiltzen da 80 hizkuntzetara itzulia dago, 200 baino herrialde gehiagotan dago, eta bi potentzia nagusiak Ameriketako estatu batuak eta estatu espainiarra dira. Alegia, estatu espainiarra da Moodleen bigarren potentzia Ameriketako estatu batuak eta gero. Orduan deigarria da, estatu espainiarrean software libreak bestera ez daukalako horrelako arrakastarik, baina Moodleen kasuan zerbait gertatzen ari da, bai? Beraz, potentzia handiko tresna bada eta zabaltzen ari da. Grafika hau jarri dut Ameriketako estatu batutakoa, baina nahi dut ikustea zer gertatu den, alegia. Ematen du berria dela, gauza hauek berria direla, baina aspalditik dauden gauzak dira. Hasiera batean bakoitzak berea sortzen zuen, txikiak zeuden hor ikusten diren bezala, baina gero hemen ikusten da nola Blackboard honek denak jandituen, eta beraz orain gero eta gutxiago daude, Blackboard eta Moodle dira gehien erabiltzen direnak, eta daude beste bi, bat desairtulen dela baita beste bat software librea ez dena, eta Sakai software librea dena, lauien artean mugitzen da merkatua. Bai? Batez ere, hau da, estatu batutako, baina nahi ikustea bilakaera hori aspaldiko kontua dela batetik, baina bestetik gero eta gutxiago direla, baina unibertsitate guztietan erabiltzen direla. Bai? Euskal Herriko Unibertsitateetan Moodle erabiltzen da UEUn, erabiltzen da Deustun, EHUn, Mondragonen, eta Nafarroako Unibertsitatean. Sakai erabiltzen da Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta Txamilo erabiltzen da Baionako Unibertsitatean. Bai? Hiruak dira software librea, lehenengo biak Moodle eta Sakai euskaraz daude, edo interfazea euskaraz dago, hurrengoaren kasuan euskaraz ez dago interfazea, baina badago euskaldunen komunitate txiki bat plataforma horren gainean lanean da bilena, beraz, suposatzen dut gutxira euskaraz ere egongo dela. Bai? Beraz, unibertsitate guztietan dago ikasteko ingurune virtual bat, baina beste gauza bat da horiek nola erabiltzen ote diren. Bai? Nola erabiltzen diren neurtzeko egin dira ebaluazio pila bat. Bai? Ebaluazio teknikoa, finantzarioa, funtzionalak, software librekoen artean baita ere beste ebaluazio batzuk, eta baita egin dira ere azterketa pedagogikoak alegia. Pedagogiko guzti mailatan erantzuten dioten irakaskuntza ikaskuntza prozesuari. Guztietan, edo ia guztietan, irabazten duena Moodle da. Bai? Software librea da eta software librekoetan garatuena da, teknikoki, finantzarioa eta funtzionalki ere Moodle da Blackboarden ondoen dagoena, eta azterketa pedagogikoetan ere bera da garaia, bere diseinuaren hasieratik teoria konstruktibista erabili delako. Alegia, Moodle diseinatu da konstruktibismoa aplikatzeko, baina inork ez du konstruktibismoa aplikatzen Moodle erabiltzerakoan. Zaketa saldu nahi zen. Hori da, izenburura eramaten nauena, alegia, erronka teknologikoa oso ondo, deno Moodle erabiltzen dugu, deno dakigu Moodle erabiltzen, tailerrak ematen dizkiate, niri behintzat Moodle nola erabili, baina inoiz ez diate konstruktibismoa aipatu, ez zer den ikasle konstruktibista bat sortzea, zer den irakasle konstruktibista bat, ez zer, baina Moodle konstruktibista da. Bai? Orduan, hemendik aurrera, sartuko naiz, pixkat arlo pedagogiko horretan, ulertu dezazuen zer den konstruktibista izatea, ulertu dezazuen UEUn ere Moodle nola erabili beharko genuke. Moodle Deustun, EHUn eta gauza guztietan. Bai? Baina hori da nahi deigarri egiten zaidan, alegia, sortzen dugu horretarako, baina gero, erabiltzen dugu, biltegi bat baliz bezala. Bai?
Ebaluazio horietatik nik ateratzen dituen ondorio dira batetik. Gaur egun ezin dugu esan garapen maila ona ez denik. Garapen maila altua da, kalitatezko produktuak dira, beraz ez dago arazoa plataforma horien diseinuan ez garapenean. Bestetik, unibertsitate guztiak dute, beraz ezarpen teknologikoa egina dago, ez dago mugarik zentzu horretan. Izan baditugu tresna horiek. Bai, kontua da, ebaluatzekotan, ebaluatu beharko genukena edo utxunea dagoela horien erabileran. Bai, beraz, gertatzen dena da, beti bi fase daudela. Lehenengo dago ezarpen teknologikoa, eta esaten dugu hori dela hezkuntzaren iraultza. Hezkuntzaren iraultza ez da hori. Hezkuntzan erabiltzen dira orain tresna berria, baina hezkuntza iraultzea da ikasteko modu berri bat ekartzea. Beraz, oraindik falta zaigu benetako iraultza. Dela, ezarpen teknologiko horretatik pasatzea benetako integrazio pedagogiko batetara. Alegia, Moodle erabiltzea benetan erabiltzea espero den moduan. Bai? Hortik pasatzen naiz bigarren arlora. Bai? Gustatuko litzaidake, nik benetan sinisten dudalako, ulertzea zer den teoria konstruktibista, alegia, zer da irakasle konstruktibista bat eta zer egin beharko luke ikasle konstruktibista batek. Bai? Konstruktibismoa zola kontzeptu horretaz hitz egiteko hitz egingo dut bi gauzetaz edo definituko dut bi eratan. Batetik ikaslearengan zentratua izatea prozesu osoa eta ikaskuntzan zentratua izatea. Alegia, orain arte irakaslea beti izan da protagonista eta indarra jartzen ditugu gure erakusteko moduan. Bai, orain justu kontrakoa da protagonista, ikaslea da, protagonismoan behar dugu bere ikasteko prozesuari eta gure indar guztia jarri behar ditugu ikasteko prozesu hori benetan esanguratsua izan dadin. Orduan, foko guztia doa ikaslearen gana. Bai? Piskatola, konparatzeko eta ulertzeko. Ikaslearen gan zentratua zer esan nahi du. Balen, norabide bakarrekoa zen, irakasleak dena esaten zuenez eta ikasleak ikasi egiten zuen. Orain hori, bi norabidetako bilakatzen da eta elkarrekintza bat suposatzen du. Bai, nik emango dizkiot gauzak, baina berak erakutsiko dizkit egin dituenak, eta nik ebaluatuko dut, esango diot bai, baina hemendik joan zaitez, edo egintzazu hau, edo egintzazu bestea. Aktibitateak beraz ez dira didaktikoak erakusteko nik nahi dudana, baizik eta dira interaktiboak edo tresna interaktiboak nik ikusteko berak nola funtzionatzen duen. Irakaslearen rolan esan duen bezala ez da komunikatzaileetan onena izatea eta adituetan adituena izatea, baizik eta izan behar du bere ikaskuntza prozesuan kolaboratzen duen pertsona bat. Bai? Adituagoa izan zaitezke edo ez, gaur egun nik hemen kontatuko dudan guztia, batzuk behintzat, edo behintzat klasean ematen ditudan gauzak sarean daude. Alegia, ni aditua, hitz egin dezaket datu basez, baina datu baseen gaineko azalpenak milaka daude interneten, beraz. Ez nabil ezer berria kontatzen, nik klasean kontatuko dudanak kontatzera bakarri baldin manoa, beston nonbait ere badago. Bai, beraz, horrek ere ekartzen du nik klasera joatea beste helburu batekin, alegia erakarri behar dut ikasle hori benetan etorri dadin ekarpen bat egingo dio dalako, ez behintzat azalduko duelako sarean irakurri dezakeen hori. Bai, horregatik enfokea ere aldatzen da, alegia nik ez dut espero behar berak dena memorizatuko duela, baizik eta erlazionatuko dituela aurrez dituen jakintzak gero ekarriko dituenetik. Konstruktismoaren teoriaren printzipio nagusia hori da. Suposatzen da, ikasleak beti daki zerbait. Ikaslea ez da tontoa eta ez daukan burua hutsa. Badaki zerbait, egin behar dugu lagundu deskubritzen zer dakien deskubritzen duenean esan behar dugu, nik espero dut zuk hau ikastea. Eta orduan, deskubritu behar du informazio berria, informazio hori erlazionatu behar du aurrez dakienarekin eta erlazio horretatik transformatzen du aurrez dakiena jakintza berria sortzeko. Orduan, ikaslea bera da, deskubritzen duena zer dakien, eta informazio berri hori jakintza bilakatzen duena. Beraz, ez du memorizatzen bezik eta jakintza sortzen du. Konstruktibismoa eraikitzetik dator, eta da, eraikitzen duelako bere jakintza propioa. Hori da, teoriaren printzipio nagusia. Horregatik jakintzaren kontzeptua ez da burua betetzea edo kontzeptuen akumulazio bat, baizik eta transformatzea nidaukadan jakintza hori informazio berriarekin jakintza berria sortzeko. Bai? Eta planteatzen ditugun ariketa guztiak izan Moodle erabiliz edo ez, izan beharko lukete horretarako. Ikaslearen gan zentratzen balin bada eta protagonista ikaslea balin bada, logikoki bere ikaskuntza da ere protagonista, bai? Biak eskutik datoz. Piskat errepikatuko naiz, ez da irakastea, baizik eta berak ikasi dezan nik irakaskuntza bat sortu behar dut. Bai, baina bere ikaskuntza hartuta abia puntu. Ez dut jakintza transmititu behar, baizik eta jakintza sortu egin behar du ikasleak. Ez dut nik aktiboenetan aktiboena izan behar eta nire energia utzi behar klasean, baizik eta ikasleak bilakatu behar ditut aktibo eta bere ikaskuntzarekiko arduradun. Eta ulertu behar dut nik irakasi dezakela erabatetara, baina bera dela ikasi behar duena eta beraz berak duela bere ikasteko estilo propioa eta eman beharko ditu dela baliabideak bakoitzak ikasi dezan bere ustez ondoen ikasten duen moduan. Ze ikasle bakoitzak badaki nola ikasten duen ondoen eta aplikatuko du bere estilo hori. Bai? Garrantzitsua ez da baliabide asko ematea,
baizik eta ikaskuntza emaitzak onak izatea, ez emaitzak notetan edo kalifikazioetan, baizik eta ikaskuntza benetan handia izatea eta ikaskuntza esanguratsua izatea. Ez da kumulatiboa, baizik eta jakintza sortu egiten da. Ez da memorizatu behar, baizik eta ulertu egin behar du. Eta irakaslea ez da irakasle, baizik eta izan behar du ikasteko ingurune baten sortzaile. Eta hortik lotzen da ikasteko ingurune virtualen kontua. Irakasle batek saio presentzialetan ere ez du irakatsi behar. Sortu behar du gune bat, sortu behar du ingurune bat, testu ingurune bat, nun ikasleak ikasi egingo duen. Eta berdina, gertatzen da, ikasteko ingurune virtualetan. Kontua da horren oinarria teknologia dela. Alegia ingurune hori bilakatzen dela, virtuala, teknologiak ditugulako tartean. Bai? Horrek eskatzen duena da, hezkuntza irauliko bada benetan, rolak aldatu egin behar direla. Irakaslaren rolak aldatu behar du, lehen esan dizuet, izan behar du gidari bat, esan behar du ondo doan, ez du jakintza transmititu behar, ikaslearen prozesu guztia antolatu behar du eta ez bere irakasteko modua, baizik eta ikaslearen ikaskuntza prozesua, eta ikasteko ingurune bat sortu eta denboran mantendu egin behar du. Hori egiten baldin badu soilik sentituko da ikaslea ikasteko ingurune batean. Hori da, irakasle konstruktibista izatea. Oso gutxi daude horrelakoak, nik uste dut gure ingurunean, ez gaituztelako hasteko horretarako formatu. Bai? Ez gara horrela ezi eta irakasle bezala ere ez gaituzte horretan formatu. Beraz, zaila da aldaketa hori ematea, baina derrigorrezkoa da. Are gehiago, irakasle konstruktibista ez baldin bada, ikaslea nekez izango da konstruktibista. Nik ez baldin badizkiot, ariketak jartzen, berak jakintza sortu dezan, berak ez du jakintza sekula sortuko, memorizatu egingo du. Nik egiten baldin badiot bukaeran azterketa bat, ikasiko du modu akumulatiboan, azterketa hori gainditzeko, eta listo, orduan, lehenengo pausua irakaslea konstruktibista bilakatzea da, eta hori da guri dagokiguna. Hortik aurrera, bilakatu daiteke ikaslea konstruktibista, hau da ideala, nik golako ikasleak nahi dituzke. Ikasle aktiboak, ikasleak bere ikaskuntzaren ardura izango dutenak, prest daudenak lanerako, autonomoak, independenteak, bai? Baina hori ere sortu egiten da, baina irakasleak ere sortu behar du. Eta IKTak ere badu bere rol bat, alegia ez da tresna bat besterik gabe, eta ikasteko ingurune virtualak ez dira teknologiak jarduera akademikotarako erabiltzea, da ingurune teknologiko oso bat pedagogiari edo ikasteari begira. Bai, orduan, teknologiak bera konstruktibista izan behar du, baina esan dudan bezala model konstruktibista da, alegia. Rol horietan guztietan model da ondo portatzen den bakarra, ze bera konstruktibista da, ja? Kontua da, irakasleak izan behar duela konstruktibista eta ikasleak ere bai. Horregatik, erronka pedagogiko osoa egiteke dago. Alegia, teknologian asmatu dugu, model da, onartu genezaken edo ezarri genezaken honena, baina arlo pedagogiko guztia ahaztuta dago. Bai? Orduan, aldaketa hori guztia, arlo pedagogikoan nik ikusten dudan utxune hori guztia, ematen da e-learningen, blended learningen eta presentzialean. Bai? Ikasteko ingurunak erabiltzen dira, hiru modalitate ezberdinetan, modalitate bakoitzean gauza batetarako, e-learningen oinarria da eta beraz dena egongo da hor, presentzialean lagungarria da saioan egiten duzun horretarako, eta blended learningen edo kombinatuan bietarako duzu. Saioan presentziala denean lagungarria izango da, baina gero badago zati bat distantziara egiten dena. Bai, orduan, hiru horietan, aipatuko ditut abantaila batzuk, aipatuko ditut muga batzuk, eta erronka pedagogiko horrekin lotuko ditut. Bai? Presentzialean hasiko naiz. Presentzialaren abantaila nagusia noski gertutasuna da, alegia, horri garrantziak kenduko dionik ez dago. Egia da e-learningean ikasi daitezke gauzak, baina pertsonen arteko komunikazioa aurrez aurrekoa izateak horrek abantaila nagusia suposatuko du beti. Bai, interakzioak aurrez aurre ematen direlako saioan gaudenean. Irakasleak izan dezake prozesuaren kontrol gehiago, hain justu interakzio hori aurrez aurre ematen duelako. Bai? Baina ikasteko ingurune virtualak erabili ditzakegu eta beraz saioak aurrez prestatu daitezke, edukiak ere hor daudelako edo ariketak daudelako edo hausnarketarako galdera bat igo dugulako, baina ikasteko ingurune virtualak ulertu behar ditugu saioaren aurreko, barneko eta ondorengo tresna bezala. Alegia, ni saio presentzial batean nago. Zerbait egin nezaken aurrez, hausnarketarako bide bat irekitzen dut, deskubritu dezan zer dakien aurrez, saiora etortzen gara hitz egiten dugu horretaz, foro batean egin daiteke zerbait, eta ondorioekin egin dezakegu beste ariketa bat ondoren. Bai? Alegia, lagungarria da, baina erabili daiteke saioan bertan aurrez eta ondoren baita. Desabantaila nagusia nire ustez ikasteko ingurune virtualak sartu diretik, desabantaila bezala jarri dut, baina niretzat aukera bat da
klaseak aldatu egin behar dituzula. Alegia, dena goian baldin badaukazu eta zure ariketa guztiak eta denak ikasteko ingurune virtual horretan jartze baldin badituzu, saiora etortzea nahi baldin baduzu zerbait erakargarria egin behar duzu saio horretan. Alegia, saioen helburua eta saio horretan egingo duzun ekarpenak ezberdina izan behar du. Alegia, ikasteko ingurune virtual hauek gabe egiten zenuena eta hauekin egiten duguna ezin du berdina izan. Bestela, hutsunen bat dago. Bai? Erabilerari helburua jarri behar zaio. Alegia, presentzialean gaudenean lagungarria da, baina nik helburu akademiko batzu jarri behar ezkiot horri. Helburu akademikoak ez dira transparentziak eskuragarriak izatea. Helburu akademikoa da bere jakintza deskubritzea, helburu akademikoa da hausnarketarako bidea irekitzea, helburu akademikoa da berak bere autobaloziorako tresnak edukitzea, ebaluatzea bera eta feedbacka bidaltzea, bai? Hor daude nolabaiteko elementu batzuk eta hortarako erabili behar dut hori. Horrek zer dakar? Lankarga gaitzen dela. Bai? Irakaslearen aldetik, desabantaia handia bezala izan daiteke, azkenean saio presentzialaz aparte, ingurune virtual oso bat eraiki behar duzulako, benetan ondo egin nahi baldin baduzu, ikasteko balio dezan eta zure saio presentzialerako lagungarri izan dadin. Eta ikaslearen aldetik ere, claro, azkenean, biharko prestatu galdera saioa baino lehen, eta ondoren egingo dugu, orduan, ja ez da saioan egiten duena bakarrik, baizik eta aurrez eta ondoren lankarga hori gehitu daiteke eta horri ere neurria hartu behar zaio. Niretzako modalitate presentzialean ikasteko ingurune virtualekin dauzkagun mugak IKT konpetentziak dira. IKT konpetentziak arlo teknikotik eta arlo pedagogikotik. Badakit irakasle asko ez daudela prestatuak inkluso oraindik Moodle erabiltzeko, nire ingurunea behintzat ikusten dut, baina batez ere arlo pedagogikoko IKT konpetentzia falta dira. Alegia, nola integratzen da hau pedagogikoki, niretzako hori ia inork ez daki. Eta bestetik horrek ekartzen du lan moldeen aldaketen beharra, alegia, lan egiteko modua aldatu egin behar da, irakasteko modua eta ikasteko modua aldatzen baldin bada, eta jende asko ez dago horretarako prest. Bai? Eta gero, instituzioen babesa, hori nik uste dut ez dela instituziorik egon teknologia hau ezarri nahi izan ez duenik. Alegia, denak egon dira prest, ikasteko ingurune virtual bat ezartzeko hori, bai, behin ezarri denean, arlo pedagogikora salto egin behar dugunean, uste dut ez dagoela instituzioen babes askorik benetan erabiltzeko teknologia hauek erabili behar diren moduan. Etorkizunerako baldintza, benetan funtzionatu dezan ikasteko ingurune virtual batek metodologia presentzialean, nire ustez kalitatezko diseinu pedagogiko bat egitea, baina horretarako jakintza nahikoa, eduki behar da. Modelo kombinatuak ateratzen ditu bi sistemetako alderik onenak, alegia. Batetik gertutasuna dauka saio presentzial horiek existitzen direlako, baina bestetik malgutasun bat dauka e-learningak ematen duena. Alegia, abantaila bezala, printzipioz jarri daiteke malgutasuna espaziala, temporala eta antolaketakoa, bai? Eta aukera bezala ikusten da instituzio presentzialentzat. Alegia, askotan egiten da kosteak murriztea. Baina aukera bat da, gaur egun presentzialak bakarrik diren instituzioentzat salto txiki bat emateko e-learningera bidean. Desabantaiak gertutasun gutxiago dagoela, benetan ulertuta gertutasuna dela modelo presentzialaren abantaiarik nagusia, baina horrek ekartzen du edukien diseinu berri bat. Alegia, ni nire irakasgaia hurrengo urtean emango baldin badut modelo kombinatu batean, lehen saio presentzialetan ematen nuena orain virtualki eman behar dut, edo dago tarte virtual bat, beraz, diseinua berez aldatu beharko nuke. Ezin dudana kontemplatu da, saioan egiten nuena gora igo, eta berdin egitea, hor, integrazio pedagogikoa utxala da. Bai? Desabantaila bada horrek denbora ekartzen duelako eta jakintza behar delako hori ondo egiteko. Mugak eta etorkizunerako baldintzak? Mugak dira IKT. Ez daukagula gaitasunik integrazio pedagogiko hori behar den moduan egiteko. Askok ez daukagulako gaitasunik atzera egiten dute horren aurrean eta instituzioak ze puntuainako babesa ote duen integrazio hori pedagogiko hori ondo egiteko. Baldintza funtzionatzeko? Kalitatezko diseinu pedagogiko bat. Teknologikoki funtzionatzen du. Eta gero daukagu e-learninga. Abantaiak noski malgutasuna da. E-learninga modelitatean ikaste aukeratzen duen pertsona batek antolaketarako askatasunagatik egiten du. Alegia, edo lanean dagoelako, edo bere antolatu nahi duelako, edo urrun bizi delako, edo horrelako gixako baldintza bategatik. Bai, beraz, malgutasun hori da printzipioz gaur-gaurko e-learningari jartzen diogun abantaia nagusia. Desabantaiak izan daitezke distantzia, alegia ez dago gertutasunik, eta beraz, interakzioiek bestera batera ematen dira, baina egia da, komunitate txiki bat sortzeko aukerak ere ematen dituela Moodle eta gixako beste dozein tresnak, eta beraz, nolabait komunitate pertenentzia hori eta isolamendu hori gainditzen dela. Desabantaia baita ere izan daiteke tutoren lan karga, zergatik? Askotan pentsatzen delako,
distantziara den tutoreak ez duela ia ezer egin behar, eta beraz ikasle pila bat izendatzen zaizkio tutore berdinari, azkenean tutoreak ez du bere lan ondo egiten. Bai, ordan desabantaila bat da, tutorei lankarga handiagoa jartzen diogunean, ze benetan e-learningean dabilen ikasle batek zerbait behar baldin badu da gidari on bat edo tutore on bat, ze distantzian dago. Bai? Desabantaila bat da ere ikasleen autonomoen beharra. Desabantaila bezala jartzen du, zerbaitegatik gaur egun e-learningak ez du funtzionatzen 18 urtekoekin. Halega, e-learningaren adintarte nagusia, bataz bestekoa 35 baldin bada zerbaitegatik da. Ez da lanean daudelako bakarrik, 18 urteko batek berez egin dezake distantziara. Baina ez du egiten, ez gaituztelako ezten gaur garko ez behintzat ez konstruktibista izateko, ez autonomoak izateko, eta gutxiago 18 urterekin distantziara ikasteko. Demora kontua da nire ustez. Halega, guztia sartzen ari da beheko mailetan, baina gaur-gaurko 18 urterekin ateratzen den pertsona batentzat e-learningak ez da aukera bat bezala bizi. Bai? Berriz diot niretzako denbora kontua da, baina ikasle autonomoak izan behar dute aukera hau egingo balin badute. Autonomiari gero deitzen gehiago konstruktibismoarena. Horregatik esaten nuen lehen, irakasle konstruktibista baldin bada izango dela. Baina konstruktibista izango da irakasleak bilakatzen baldin badu. Baina e-learningak hasieratik hartu ikasle autonomo bat bestela jai dauka. Are gehiago, autonomoak diren horiek ere hasten dira, baina desabantaila handi bat e-learningaren kasuan izaten da ikasleen lotze maila hori mantentzea, alegia askok hasten dute prozesu hori, baina bidean erortzen dira. Bai, batez ere urteetako prozesua izaten denean. Mugan niretzat zer diren? Ba, irakasle tutore konstruktibistak ez daudela. Edo egonagatik gutxi daudela, behintzat. Gaur egun oso ohikoa da, naiz eta distantziako modalitatea izan, asignaturaren gida irakurtzen baldin badugu, da presentziala izango baliz bezala. Eduki hau dauzkazu, liburu hau da, bukaeran azterketa badukazu testa. Hori dago konstruktibismotik milioika kilometrotara. Bai, orduan, egia da e-learningak 30 urte bete dituela, baina behar bada ez dela teoria konstruktibista oraindik aplikatu. Halige, distantzera ikasten da, baina nola ikasten da. Klasean bezala. Bai, horregatik e-learningak distantzera izate hutxagatik egia da ikasle autonomoak behar dituela, baina ez du teoria konstruktibista aplikatzen eta model horretarako da. Beraz, saltori egin beharko litzateke. Etorkizunerako baldintza nire ustez berdina, alegia lortu behar baldin badugu irakasle konstruktibistak izatea, falta den gauza bakarra kalitatezko diseinatu dago. Teknologia diseinatua dago, edo ondo funtzionatzen du. Beraz hori da geratzen zaigun gauza bakarra. Ondorioz bestera. Zentratuko naiz bi hauetan, ikasteko ingurune virtualetik gehiago dutelako, ez, eta interesgarriago egiten zaidalako, bi modalitate hauetan zentratzea eta ezain beste presentzialean. Bai, arlo teknikotik, nire ustez, teknologiak garatuak daude, puntako teknologia da, hobetuko dira, baina gaur egun Moodleen bigarren bertsioa oso ondo dago, inkluso mugikorrean funtzionatzen du, egokitzen da momentuan gizarteak behar duen horretara, eta euskaraz dago. Bestetik, metodologia konstruktibista aplikatzen du, alegia, sentidu horretan pedagogikoki prestatua dago erantzun dezan teoria horren gainean, alegia ikaslean eta ikaskuntzan zentratua dagoen prozesu bat emateko aukera ematen du, baina eta gainera dago orainari eta etorkizunari begira. Teknologia zari gara eta gaur egun inork ez du imaginatzen bere bizitza teknologiari gabe. Alegia, garatuak daude, prestatuak daude hezkuntzarako eta gainera oraingo eta geroko postuak izan daitezke. Arlo pedagogikoan nire ustez presentzialak baino gertuago daude gaur egungo garaiko kompetentzien garapenetik. Alegia, blended learningak eta e-learningak derrigorrez erakutsi behar dute sareko informazio esanguratsua bilatzen eta aurkitzen, kalitatezkoa den edo ez identifikatzen, irizpideak sortzen horretarako, taldean lan egin behar duzu baina distantziara, alegia, berez datoz eman gaur egungo kompetentzien garapen horiek. Bai? Bestetik, errepikatzen ari naizena denbora guztien, irakasleen IKT kompetentziak izango dira metodologia pedagogikoen aplikazioaren eraginkortasunaren faktore nagusiak. Bai, alegia, irakasle kompetentea baldin bada IKT-etan, alegia, kapaz baldin bada teknikoki erabiltzeko eta kapaz baldin bada pedagogikoki integratzeko orduan funtzionatuko du garapen horretan, alegia, kompetentzien garapen horretan. Bai? Alegia, eta esan nahi duena da, IKT kompetentziak garatuko bagenitu irakasleok, edo garatuko bagenituzke guk, benetan eukiko aukera bat irekia euskarazko gradu ondokoen eskaintza oparo bat egiteko. Distantziakoa edo ez distantziakoa, non tuterako bat eta non baionako bat egon daitezken gauza berdina ikasten.
Baina falta zaiguna da nire ustez aplikatzea benetan aplikatu behar diren teoria pedagogikoak. Ze teknologia izan bai. Horregatik ezin dut bukatu hitzaldia aipatu gabe. Iruditzen zait derrigorrez aipatu behar dudan zerbait dela eta nire iritzi apalean iruditzen zait batetik euskarazko teknologiak baditugula hori aplikatu ahal izateko, alegia teknologia baditugula Euskal Unibertsitatearen zerbitzura egongo liratekenak, badugula ere kalitatezko euskarazko edukiak sortzeko eta prozesu hori aurrera eramateko irakasleria kompetente bat, eta pedagogikoki ez baldin bada kompetentea izan beharko du, eta garatu beharko dira prozesu batzuk horretarako, eta beraz, izan daitekela bide bat euskarazko ikasteko ingurune virtual bat sortzeko. Bai? Ikasteko ingurune virtualak inguruneak dira, komunitateak dira, gurea euskaraz izan beharko luke, baina tresna guztiek irekitzen digute bidea euskarazko komunitate hori sortzeko. Komunitate virtuala litzateke, distantziara izango litzateke, baina era berean kohesionatu izango litzateke bere barruan, eta beraz edozeinek hartu dezake parte. Bai, orduan, iruditzen zait edozein kasutan, honi begira ere eta urratsak eman beharko bagenituzke ere, inongo momentuan ez genukela galdu beharko arlo pedagogikoaren txip hori. Alegia, teknologia izan badugu, eta berez prest egongo ginateke inklusio, baina arlo pedagogikoak garrantzia dauka sortu nahi ditugun ikasle. Bai, beraz, ez dakit Moodle erabiltzen duzuen edo ez, baina erabiltzen baldin baduzue behintzat. Nire gomendioa da, hausnarketa minimo bat egiten duzuen erabileraren gainean, alegia, nola aldatu da Moodle aurreko edo Moodle gabeko nire irakaskuntza, zen nik hori egin inberretzan dut, nik Moodle gabe nola irakasten nuen eta Moodleekin nola irakasten dut. Zen Moodle zertarako da, eta Moodle zertarako dago prestatu. Bai, ordan ez da teknologia hutsa, baizik ere gure aldaketa bat eskatzen du. Eta hori xet, beste ez. Niska. Interaktuatu dezagon. Orain iratxe daukagula hemen aprobetxatuz eta jarrera parte hartzailea eta sustatu duela, galderarik baldin badugu beretzat, bai. Nik ulertu dezaket gaia igual dela, alde batetik kaina sartu nahi nuen, ez dakit konturatu zareten, badakit hemen irakasleak daudela. Badakit bestela, gidezakela maila teoriko edo pisu teoriko handia. Baina nire ustez ezinbestekoa zen hori azaltzea ulertzeko benetan zer egiten dugun nire ustez gaizki. Nire gandik hasita, ez pentsatu ni irakasle konstruktibista naizenik. Saiatzen naiz, baina ez da erreza. Orduan ulertu dezaket galderarik ez egotea ere. Alegia. Hori esan nahi nuen. Bukaeran bakarnika aizpatu duzu irakasle tutore bi paper, erakunde batzuk bereizten dute bi paper profesioan. Zertan bereizten dira argi, persona bat izan daiteke bi paperetan. Gauza bada nola egiten diren gauzak eta gehituko diot nire iritzia. Egia da unibertsitatearen alabere aldatzen dela, batzutan urreneko irakaskuntzan izaten da. Izaten da irakaslegoaren figura, printzipioz aditua dena, gaia zakiena, eta gero dago tutore edo gidari bat prozesuan bertan gidatzen zaituena. Batzutan figura horiek izaten dira berdinak, eta beste batzutan gehienetan urrunekoa bakarrik denean, eguneko distantziara denean, figura hori banatua egoten da. Nire ustez, figurak ondo banatuak daude, baina iruditzen zait bakoitzak behar dituela dagozkion ezagutzak hori ondo egin ahal izateko. Adituak izan behar du disiplinako aditua, baina tutoreak behar bada ez du disiplinako bat izan behar. Nire iritzia da, Alegia, gidari bat izateko ezagutza pedagogiko eta akademiko handia behar duzu, baina behar bada ez duzu aditua izan behar disiplina berdinean. Orduan, ondo definitzen dira, niretzako oso ondo definitua dago, eta gainera iruditzen zait banatu egin behar dela zer den gidari bat eta zer den aditu bat galdera bakoitza egiteko dagokionari, baina iruditzen zait askotan akatsa betetzen dela zein den pertsona horrek bete behar duen perfila. Zakita saldu nahi zen, Baina oso esan duzunaren arabera ikaslearen interakzioa biekin izan beharko litzake. Noski, bakoitzak ditu... Sistema batzutan interakzioa bakarrik tutorea. Karo, baina horregatik, baina nire ustez gidaritza zerbait akademikoa da.
Eta bestea da adituak egiten duena, ni horregatik nintzen ere iritzia gehitzen, eta nik egingo nuken modua. Halegi, aditu bat dago, koordinatua noski tutore batekin, baina tutore horrek gehiago nire ustez eduki behar du arlo pedagogikotik ezagutza askoz gehiago ikaskuntza prozesuak idatu behar diolako. Noski, koordinatua beste irakaslearekin. Horregatik iruditzen zait ikasleak ere eduki behar dituela bi figura ezberdin. Bat da, nire ikaskuntzak idatuko duena, nire tutorea, eta bestea da, gai honen gaineko edozein azalpen, edozein ariketa ebaluatuko didana. Bai? Horrenik bi figura horiek manatuko nituzke. Gero unibertsitate bakoitzak gauza bat egiten du, Hor dago mundu bat, bakoitzak egiten duena bere erara. Besterik ez badago orain, agian gero hor, egingo dizute galdera, mokautxu bat hartzeko, horitzak pago. Bueno, hola. Beste fenomeno praktiko interesante azken aldian da MOOC ikastaro horiek, masiboak eta nik egin duen bat eliko martxoan hemen weburuan, hori Android ikastaroa eta oso polita izan zen. Hori da, beste mundu honetan sartzen da, da oso polita izan zen, ere interakzioa ikatzen guztien artean. Zemat zineten? Zemat zineten? Lareun persona, ziren, webuk eman zuen ikastaro hori eta lareun persona egon. Hor, ez dakit bak izan zer den MOOC, MOOC, bai? Hemen sartzen da, azkenan ez da berdina, ze masiboa izateak aldatzen du, ikasteko ingurune bat sortzeko maila masiboan irekitzen duzun zerbait, izan daiteke egokia edo ez egokia. Nik irakurri dudanagatik daude bi korronte oso nagusi horien aldeko eta kontrakoen artean. Askok defendatzen dute hezkuntzaren irekiera bat dela, eskuragarri egiten duela hezkuntza, denen artean egiten dela, modu masiboan egiten da azkenean, baina badago beste korronte bat definitzen duela MOOC horiek direla oso ikuspegi merkantilistatik egindakoak, eskaintza oso konkretu bat dela horrela egiten dena, eta beraz, nolabait horrek urruntzen duela ikasteko ingurunea horietatik. Orduan, nire guztetan mintzat, baliagarria da, segun zer egiteko, baina kontutan eduki behar da zertarako erabiltzen den. Sartzen da hemen, baina masiboa denean galtzen du ere bere komunitatearen kontu hori, orduan. Eskaintzak oso oportunista dela, momentu horretan, daukazu materiala, daukazu aukera, baina hori orokortu plan oso batean zailakoa da. Esperientzia oso komitaria. Bai, da esperientzia ezberdin bat, baina masibo izatea berak ja baduka puntu delikatu bat, orduan, segun zer eskaintzen den eta nola den, pixkat urruntzen da honek eskaindu ditzaken lankidetzatik eta komunitate pertenentziatik eta hortik gauza batzuetatik urruntzen da, baina beste gauza batzuetarako ona izan daiteke. Egia da gaur egun seguraski horrela eskaintzen direnak MOOC oso konkretu batzuk direla. Ordan hortik dago kritika hori ikuspegi merkantilistarena eta Besterik? Bai, bilketa konstruktivista horretaz aritzen zarenean horretze dauka proiektuetan oinarritutako ikaskuntzarekin, PBL-ekin, horrelako txantzagun praxi. Era bat lotuta dago, hori da, proiektuarena dago berez egiten ikastearekin lotua. Bai? Osea, proiektuetan egiten dugunean da, ikasleak egiten ikasten du, eta praktikan jartzen edo arazo realen aurrean edo kasu realen aurrean orduan ikasiko du. Lotuta dago jakintza berak sortzen duelako, eta berak proiektuaren diseinuaren arabera, noski. Baina proiektuaren diseinuaren arabera, normalean proiektua definitzen da, bera joan dadin lotzen ikaskuntza berria aurrez duenarekin. Baina beti era proiektuaren diseinuaren arabera. Proiektua egite hutxagatik ez da konstruktibista. Bai? Diseinuak berak ekarriko dizu. Baina oso ohikoa da, proiektuak egiterako orduan, proiektuak definitzen dituzunean, definitzen duzu pixkanakako entrega bat edo gehiago egon daitezke, baina hasieran egiten dituzu gauza batzuk, gero besteak erlazionatzen dira honekin, eta beraz badago autojakintza sortze bat. Orduan, eraikitzen ari da jakintza hori. Bai? Kontu da teoriak konstruktibistak daukala bere elementu nagusia da jakintza sortzea, baina hortik aratago doa. Ikaslea da zentroa, eta bar, orduan badu puntu hori ikaskuntza, jakintza sortzearena, baina hortik aratago proiektuaren diseinua ikusi beharko litzateke benetan erabat konstruktibista den edo ez esateko. Ni bintzat horrela ingo nuke. Azkena? Bai, Euskal Unibertsitatearen nazia internet bidezkoa edo digitala edo virtuala izango da bakarrik edo planteatzen da baita ere ezagin fisikoa etorkizunean,
Nik iratxe bezala erantzungo dizut. Bestela, Karmele, galdera hori. Nik iratxe bezala, nire ustez, gaur egun, unibertsitate presentzial bat planteatzea ez da reala. Ez da reala ekonomikoki, ez inungo modutan. Unibertsitateak inkluso sobran daudela ere sentitu izan dut maiz. Ordan nire ustez, eskaintza presentziala, igual ohitua gaude unibertsitate presentzialetara eta horko komunitatetara edo horrela funtzionatzera, baina iruditzen zait, Euskal Unibertsitateri begira, daukan, komilatean, merkatuagatik eta denagatik ez dela reala. Baina, urruneko hezkuntza bezala ikusten dut, inkluso denborak ekarriko duelako ere, gero eta gazteagoek hartzea distantziarako aukera hori da behintzat ikerketek esaten dutena. Ordan nire ustez bada perspektibaz jokatuz egin daiteken urratsetako bat. Nik behintzat presentziala, nik neuk ez dut ikusten, bideragarri. Berez, ilusia egingo lidake. Bai, ikustea Euskal Unibertsitate Fisiko bat ilusia egingo lidake, baina iruditzen zait ez dela bideragarria eta ez dela reala. Orduan, horregatik aipatu dut ere, errealagoa ikusten dudalako ingurune virtual hauetan sortzea. Eta behar bada erreala bilakatzea nahi dudalako lehenengo. Dudaz, nik gauzatxo egin. Aurkezpen asko gustatu zait, baina ditu zait denbora guztian aitzin eta jokatzen hauek egiten dutenak laguntzietan naztu eta ia jarraitzen dira da jokatu duzula, iruditu zait, nik jolaztu dut baita zurekin ikusten dudan non dagoen momentu bakoitzean alde batetik konstruktibista, jarraera, irakaslea eta bestetik teknologia. Ezinbestean ez daukatenean lotuta izan behar. Teknologiari gabe, internet ez dagoen lekuan eta Moodle ez dagoen lekuan egon daitekelako irakasle ona. Esan dugu horrein arte, horrein nahi baduzu konstruktibista eta teknologiarekin txarra ez da. Eta, baina polita da jakina, azkenean ona delako konturatu gabe biak batera doazenean, eta bien alde honak erabilitzen dugunean. Eta justu, eta horregatik azkenean eskatu duz, nahi dudala, zerbait aipatu, beste honek egin duen galderarekin lotuta azken eta zuk aipatu duzun gauza batekin iruditzen zaidalako 18 urteko neska mutilek halako zer batean ikas dezakete eta bakarrik e-learningarekin eta bakarrik campus virtualarekin eta ematen zer. Eta orduan, apustu hau egiten badugu eta euskaraz honen aldeko apustua egiten badugu eta gu egun honen aldeko apustua eta ondo iruditzen zait, uste dut egiten ari garela hogeita urteko ikasleen universitate baten aldeko apustua. Bale, nik moritza emango du, no? Uste dut bi gauza aipatu dituzula. Noski, irakasle konstruktibista bat izan daitekela teknologiari gabe. Eta niretzako idealena da, teknologiari gabeko faseetan ere, aurrez ere, irakaslea konstruktibista izatea. Kontua da, izenburuan horregatik zen erronka teknologikotik pedagogikora. Zen niretzat, teknologiari gabe ere, irakasleak erronka pedagogiko hori du. Baina Moodle eta gixako tresna guztiekin, zentratu gara teknologian, inongo momentuan, arlo pedagogiko hortako erronkari erantzun gabe. Hortik, ikasteko ingurune virtualez ari nintzen, orduan hori erabiltzen duen irakasleaz ari nintzen. Gainera gaur egun, erabiltzen ez baduzu da ez duzulako nahi, zure unibertsitateak eukiko du. Bai, unibertsitateak edo berrintzaite zera honetaz ari garen, ez? Baina irakasle konstruktibista aurrez ere bada, baina teknologia hobekin konstruktibista izan behar du. Teknologia hori Moodle adibidez konstruktibista izateko sortu delako. Orduan, oso deigarri egiten zaidana da, horretarako sortu den zerbait, guk ideiarik ez jakitea, alik ez jakitea benetan Moodle konstruktibista dela. Eta dela guk horrekin funtzionatzeko. Baina noski edo zeinek izan beharko luko nire ustez konstruktibista, baina ez irakaslea konstruktibista izateko. Nire ustez garrantzitsua da nolako ikasleak nahi ditugun. Nahi balin baduzu jakintza sortuko duen ikasle bat, ikasle konstruktibista bat nahi duzu. Ez duzu nahi memorizatuko duen norbait, baizik eta ulertuko duen norbait arduratuko dena, aktiboa dena. Hori ikasle konstruktibista da, hortarako zuk irakasle konstruktibista izan behar duzu. Horretik ez da, inbeste irakaslea nolako izan behar duen, baizik eta nolako ikasleak sortu nahi dituzu. Horrelakoak? Ba, orduan izan behar duzu horrelakoak. Bai? Baina Moodleen eskutik berez behartuak egon beharko ginateke horrela egitera, diseinua horretarako delako eta zerbaitegatik da konstruktibista.
Osa ez da konstruktibista zozketa batetik atera zelako. Baizik eta benetan ikusten delako pedagogikoki erantzuten diola gaur egungo beharri. Bai, Euskal Unibertsitatearena esan duzuna, etzako denbora kontua da. Nabaria da gaur egun, gaur-gaurkoz eta hurrengo hilabeteetan urruneko hezkuntza hautatuko dutenak, edo lanean dagoen jendea da, edo jende heldua da, jada lehenengo gradu hori bintzat egin da duena, edo egin ez duena, baina egingo duena beranduago. Orain horrela da, kontua da, guk aurre hartu behar diogula gauzei, eta behar bada ez dugula zai egon behar, 18 urtekoak e-learning aukeratu arte izatekotan ere e-learning bidezko Euskal Unibertsitate bat sortzeko. Horri aurre hartu behar zaio. Ados nagoera bat gaur egun erantzuna hori izango zela, baina bada bide bat egiteko modua ere. Gauzak azkarra aldatzen dira, ez dakit, ni bintza sentsazio hori daukat, eta hezkuntzan ere bai, orduan. Ez dut uste urte asko pasako direnik horrelako modalitatearen aldeko aldaketa bat egoteko. Iruditzen zaitu inkluso presentzialak ere asko aldatuko direla urte gutxitan zehar. Hemen, gure ingurunean. Besterik galdetu nahi badio zuen, horko. Eskerrik asko iratze, asko ikasi dugu. Ni naiz irrate konstruktibista, sonizarrez. Aitortzen dut, baina, ematen digu, bidea ikasten jarraitzeko